Arratsaldeon edo arrasateon izan ere, gaurko geltokia, gure lehendabiziko geltokia arrasateko Amaia antzoki ederra baita. Hemen egongo gara 2 astez, eta ondoren Azkoitira joango gara, eta ondoren Iruñara, eta ondoren nork dakin ora, auskalo. Dena den gure gaurko barrebusa aparteko ikuskizunez beteta dator. Baina zer ari zara egiten hemen? Zeruraino iristen den dorre bat egiten. Eta txirri eta mirri? Barrebusa aparkatzen ari dira. Isuna jarri dietela, auskalo zesikula saltxatan sartuta dabiltzan. Dena den haiek datozen bitartean, nik gaurko izarrak aurkeztuko dizkitzuet. Hasteko gure magoa dena. Aparteko magoa, marka guztiak hausten dituena. Txan magoa! Gonbidatu berezirik ere izango dugu. Arrasateko autobus gidaririk berritsuena, animaliarik bihurrienekin. Juanito Saizar eta Txatxi Oiloak. Txatxilipurdiko antzerki taldea ere hementxe izango dugu. Eta azkenik, Txiribiton. Eta heltzen badira, Txirri eta Mirri. Nik ez dakit. Helduko diren, haizu Txiribiton, zu hementxe, ez da muiture, Ni Txirri eta Mirriren bilan ebilda, Banoa, Horentxe nator. Martxa daukan gaur Euskadi Gazteak. Uaa! Ja! Txiton! Txiton! Entzun alduk irratia! Barkatu. Enau konturatu. Txibiton. Entzun alduk irratia esan duen. Gaur, meteoritoa datorrela arrasatera. Zaldaki zer den meteoritoa? Zuek ez dakizu zer den meteoritoa? Baina eski, meteororen anaia txikia. Babolio! Meteoritoa duk. Hor, espazio sideralean ibiltzen den harri busketa handia. Izugarri handia! Eta rumba! Lurra erortzen denean, segertatzen da, sekulako pikarriak itezi. Egundoko, baina txikizioak. Bai, ojo, gugen jai baina handiagoa. Zugarri, gugen jai negalari bat. Txiribiton horri hipopotamandia eta bida. Ikaratuta, meteorito bat atorrelako. Peraz meteoritoa. Leku egin diri. Kitxo, pasada meteoritoa, Txiribiton, pasada. Lasai, segi, ya ez da hor eskurik.
Ez da horrezko dijo pelazta. Ai. Txirbiton, bira, beste meteorito bat etortzen bada baspare, oa eta kasko bat bilatu buruan jazteko, bai. Jo, pelas, egoera arriskutsua, Wow, aixue. Meteoritoa kontu zibiltzeko kontu bada, Kontu ondize, nire lagun bati, buruan ero zitzaion, eta olako koskorratea zion. Laranja bezalako olako koskorratea zion. Bakizu ez zer egin beharren meteoritoa atorrenean? Nahi dizu nik irakastea zein beharren? Ina, zuek meteorito bat atorrela, igartzen da, entzuten delako lako ziztu bat, ez da? Nola entzuten da? Hori entzuten denean, egin behar du zuetenok, bolen bezala, esku aurrako la jarri denok. Ja nola jartzen duzuen? Eta, egin denok, izten dinan, klaska, ondokoari gota, aldamenekoari gota, eta kaska, ari emango dio, Txiriton, baldaki zer ematen duan, orinal kapitaina. Kopelas! Beste meteorito bat, zein behar duzue, denok, kola! Korri! Txiribiton, ze suerte txarra eukiduan. Justo, meteoritoa justo, ide kaskoaren gainean. Hori da suerte txarra eukiduana, ez da? Jopela. Eskerrak azkenean bukatu dugu lana. Amai? Bai? Lanean hori tolez ba. Bai? Baina nola egon daiteke pertsonan lanean, horren egoera arriskutsuan. Nola lanean harrapatu meteoritoak? Ze meteorito, Mirri? Baina, hau ez jakin nadanta da, Ez jakina, baina. Esalduk entzun bada gaur arrasatera meteorito etortzeko esela. Ez dut nolakorik entzun. Txiribitoni, sekulako kaskarrako bantxeo. Ebenako koskorra baino. Ez dut nolakorik entzun, ez, Mirri? Ez? Irratiak eta denak zeite. Gaur meteorito esela arrasatera etortzeko. Hori ez da egia. Lanean jardu naizen bitartean, piztuta eukidut irratia, eta ez du nolakorik esan. Bestelakoak bai, nolakorik ez. Esaldegia denok entzun dugula irratian, nola esan duen gaur meteoritoen. Mesedez. Esaldegia aur Euskadi Gazteak esan duela, meteoritoa esan duen. Mirri, bi gauz esango dizkiat. Zuk entzun dituzuen hortxak eta zaratak, nik neronek egin ditut taladroa eta mailuarekin. Eta beste gauza bat. Euskadi Irratiak esan duena da, gaur ona arrasatera, txan magoa datorrela. Meteoritoa bezain azkarra den txan magoa. Eta, beraz, Mirri eta Txiribiton, egiozu ezuek biok leku, txan magoari! Kaixo, arratsaldeon arrasate! Arratsaldeon Euskal Herria! Arratsaldeon! Magia pixkat ikusteko prest? Oso ondo, benetan. Loreak gustoka dituzute? Bai, beitxu, adi. Zer ekarri du? Bueno, antzematen du ez dala lore normala, ez, larroxa da. Eta, kontuatzen balimazeate, lumas josita dago. Jontxo, oizen nahi du esan, larroxa magikoa dala. Aire, beitxu. Berdez, kirtena edo zurtoia daukagu. Eta gorriz, loria. Eta hain magikoa da, adi, desmontatzen dala. Zer lagunok, egun hori ikusten zutolakuak? Ei, alde batetik eta gorriz loria, eta bestaldetik kirtena. Eta bestaldetik, txan magoaren, txano
desitxuroso, bai. Adi, zer ingo dugu? Kirten hartu eta txano barrun sartu. Baino, adi, lorerik gabeko kirtena sartuko dugu. Barrun, eta hau dena hemen, mai gainan utziko dugu. Eta oain, italianoak aski ondo dioten bezala, desaparizione instantanea, bat-bateko desagerpena. Eta denok nola gerituko zate? Uau! Espero dut. Bai, hortarako, adi, zapia ondo erakutsiz, horrelako poltxo edo zorro egiten dugu. Oita, oain denok, 1, 2 eta 3 zenbatuz, eta ondoren, euskal hitz magikoak. Aurrera populo, deno! 1, 2 eta 3, oain! Zer da, Jontxo, oain dikan ez dakizkizute Euskal Herriko hitz magikoak? Iritsi kontrajarriak. Adi, belarriak zorroztu. Euskal hitz magikoa dira. Artxila, murtxila. Deno batera! Artxila, mortzila nore esan dua. Jontxo, broma. Oain bai, 1, 2 eta Euskal hitz magikoa. Eta La Roxa desagertuko da. Aurrera! 1, 2 eta 3. Artxila, oiga, txila. Eta desagertu da! Aurrera! Eskarrik asko, eskarrik asko. Adi, nola Adi, xo, inxiltasuna mesedez. Zer diote bendikan? Besapean sartu dudala? Adi, 1, 2 eta 3, besapian ez dago zertxo ere. Nola bestian? Beste besapean! Beste besapean! Adi, beste besapean, 1, 2 eta... Adi, txo. Sekreto txiki bat laguntxo. Txiki-txikiak trampan erortzia normala. Gazte-gazte edade txarrekoak amua barruraino irestia baita ere. Baino nagusiak momentu honetan pentsatzen naizate azen mago kalamidadia. Maok ez dugu beine gezurrik esaten. Ez dute zertako balio. Adi, zesan dugu? La Roxaren desagerpena burutu barrenula. 1, 2 eta 3 eta La Roxa desagertuta. Txabala bero bat, eskarrik asko. Jo, eskarrik asko. Adi. Baina, zaila baldin bada desagertzea, bera gertzea, areta zailo hendik. Saiatuko gea? Adi, hemen deko gutxanoa, eta noski kirtena, lorerik gabeko kirtena. Baina, putz magikoari esker, 1, 2 eta 3 zenbatuz da ondoren putz, eta La Roxa berriro hemen azaldukoa. Eta denok nola gerituko zate? Uau! Bai, prest! Adi, 1, 2 eta 3, putz! Uau! Dordokerlako La Roxa magikoa eskarrik... La Roxa, txikito, La Roxa hemen... Uau! Jontxo! Hau da hankasartzia, arrasateaino etorri eta porrotein. Denok. Bueno, pasatu gabe, Adi, zer ingo dugu. Nola konpondu ezakegu? Oso errex, nema beti berdin esaten zian. Zeo zer gaizka atatzen baldin bada, beste gozatxo bat egin. Eta hoen ingo dugu beste joku bat, baina askoz ez politago eta askoz ez txukunago. Bai! Eta La Roxa beti dako, hemen areto honetan gerituko da. Aurrera, baina beste bat ingo dugu, Jontxo. Beste bat, bai! Nola, zer diozute? La Roxa, nun, atzian, nun! Besapian, hortxe da! Bai! Txikito, katxonde gutxiko, mesedez. Jontxo! Ona bihotza destorrenen magia eskaintzea, eta oaintze ziria sartzen. Gezortera! Adi, onartu barrez dute jokua txarto atera dala. Eta konpontzeko erabakarra, beste jokutxo bat egiten dala. Bai, beste bat iko dugu? Bai!
Bai edo ez? Oso ondo lagunok! Larroxa atzian aldo? Adi, nor dio Larroxa atzian dola? Besoa altxa eza, besoa. Bora, besoa! Ua! Oi, besoa jetxi! Hau, konpot. Zetenak ados jarri altzeate, txan magoari txantxa egiteko? Oso ondo, adi, 3 buelta emango ditut, besoa jetxi. 3. kirten hartu eta tira. Larroxa bertan ez badin badago, magonek asarretuko da, Ondo? Aurrera! Bat! Larroxa atzian aldo. Bi! Larroxa atzian jarretzen. Katxondio totale, Eta 3! Larroxa atzian jarretzen aldo? Egin, baina zer da, ondena kokulista mesedez, Jontxo! Ze, besapian? Besapian ez dago. Bestian, ez da? Adi! Ez du konprenitzen! Txan notazera baliatu geha eta ez da saldu. Putz magiko arabili dugu, ez da ere. Ze falta zaizkigu ba? Hoi da Euskal Herriko hitz magikoak! Artxila, murtxila. Deno batera! Aurrera! Bat! Bi! Eta 3 deno! Artxila, murtxila! Deno lagunok! Urrengo arte eta ondo pasa! Agur! Ikusten alduzu adiskideak, txan mago amago izugarria izateaz gain, adiskide ona ere bada, begira zer oparitu didan. Larroxa ederra hau. Larroxa ederra hau. Debalde ergalatzen dizkiotelako magoari, Pagatu beharko balitu? Kaktus bat ere lixuk erregalatuko. Ara, Mirri, zeinen zakarra zaren, Ez alduzu niretzako hitz politik. Ni sakarra? Alla, cuidaos! Aizu, Mirri, asarretu ingo naiz, Alla, cuidaos! Baina zer ari zara esaten? Esan dizu, pa? Alla, cuidao, xixiar. Zer esan diogu? Alla, cuidaos! Baina ez gaizki hartu, xixiar. Hori baita, segituan kantatu behar dugun kantuaren izena, Alla, cuidaos! Alla, cuidaos. Goxokiak aten, Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen, denak galduta ere eskarak eskatzen. zein da gure leloa. Asteburua maituta eskolara buelta, Gure kalbarioak askenik estuta, baina ezin egon bat beti ozpinduta. zein da gure leloa. Dutxatu behar dugu ia egunero, Jaboia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero. zein da gure leloa. Katarroa rapatu muki eta guzti, Doministikua egin taurrekua busti, edukazioneko gauza ez dirudi.
Hortxein da gure leloa. Eta orain okerrez banago gonbidatu berezien txanda da, eta okerrez banago ere, barrebusean etortzekoak dira. Nik ez dut barrebuse hotxik entzuten, ez dakit. Badator, hemen dator gure gonbidatu bereziek. Gaur gidari berezia du ere, espeziala. Juanito Saizar. Arratxaldon. Ongi etorri. Kaixo, Juanito. Arratxalde bizkiar. Arratxaldon. Badakizue, ni naiz Arrasateko autobus gidaririk sutsuena eta kategorikoena. Eta hor, gaur nagusiak horrela esan dit. Barrebusa dator Amaiara, eta zure eginkizuna izango da. Arrasateko oilo guztia bildu, eta oilo horiek. Autobusean sartu, Amaia antzokira ekarri, ezkerreko atetik sartu, oholtza nagusire igo, eta itziar hemen dagoen galdetu. Zuzara, ez da? Hemen ekarri izkitziko oilo hauek, eta ez dira oilo normalak, Oilo hauek dire bereziak dute kapazitatea arautza mordu bat egiteko, eta gainera beste abidezia franko ere bai. Arrasateko izena horrela zabalduko dugu, lehen kooperatiba batik ezaguna bazan ere, orain izan diteke kooperatiba batik, bale? Bueno, dena denik aurkezpena egin behar dizut, oraindik hainbesteko hitzjario izan duzu, egia esan laburki esplikatu diguzu guztia, baina hemen dagoen gizon hau, Juanito Saizar da, berak ongi esan duen bezala autobus gidari jaioa, ezta? Baina zori bakarrik, Euskal Herriko berriketalari txapelketa irabazitakoa zea, ezta? Hoi ez du edonork irabazten. Dena den, gaurkoan oilaloke showa ikusi behar dugunez, nik esertzera gonbidatzen zaitut, eta ia zelako showa eskaintzen diguten.
Aizu, Juanito, etorri zarelako, eta holako konpainiakin etorri zarelako ere, hain konpainia ona, guk oroigarritxu bat daukagu zuretzako. Eskarrik asko edortzeagatik. Begira. Eta... Edosin modutan ere, ere bezin ari zuen, Ba, lagunok, guk hauek agurtzen ditugun bitartean esan behar dizuet orain, publizitatearen txanda dela, baina hemen gara berriz ere, laster. Trampa, potolo, trampa. Atesan, txapeldun, bireiz. Wow. Intelektuala. Eta jakin aldaiteke zertan ari den oain filosofatzen gure txirri kursia? Liburua irakurtzen ari naiz. Ba, txiribitonek eta biok jolas egin nahi diagu. Jolas egitea oso ondo dago, baina nik gaur liburu hau irakurri nahi dut. Amai, txibiton, baguk jolas bat egingo dugu. Txirri, asmatu nork ematen dien keskarrekua. Mirri eta Txiribiton, zuek ez aldakizue beste enbarazurik egin gabe jolasten, Ba, egia esan ez. Txirri, badakizu edo bat, Txiribitonek eta biok ire laguntza behar diagu, bai. Jolas, txapelketa batean partatu nahi diagu, zapitxoaren jolasa, zautzen duzue? Bai, orduan, ik eutxi, tente, eutxi, zapia, horrela da behitzeko, bion arteak zein den honena, Eutxi. Badakizu zer egingo dudan nik zuen zapitxoarekin, Mirri eta Txiribiton. Begira ondo. Baina, ikusi duzue, zer egin dizun, txirri naskantesekin horrek? Zintza gure xapian? Txiribiton? Orain ezingo diagu xapitxoaren jolasa egin? Mirri, Txiribiton, zergatik ez duzu zuek ere liburu bat irakurtzen, Honela behintzat, ni bakean utziko ninduk ez zue, Liburuetan gainera, Mirri eta Txiribiton, liburuak irakurtzea oso ederra da, eta gainera gauza asko ikasi daitezke. Nik ez daukeat etxer ikasi beharra. Nik dena badakite, dena. Txiribiton, ik ez dakitena, Ez, nik dena dakit, baina ik. Begira, Mirri. Bastante baina dena ez. Hemen ez dago inor dena dakienik. Inor. Ez dagoela inor dena dakienik? Ez. Basagok, ni. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Bai eta bai. Ez eta ez. Baietz eta baietz. Ez eta ez. Bai. Ez. Bai. Mirri agoizili. Ze, Txiribiton? Gustatzen, ala? Begira, horren arte, Mirri eta Txiribiton, liburuaren kontra hor ibilizterate liskarrean. Txiribitonek eskuten hartu du, eta begira ze gustora dagoen. Noski, dena ez dakielako. Begira, gauza bat egingo dugu. Proposamen bat egingo dizuet Mirri eta Txiribiton. Begira, zergatik ez dugu irakurketa saiotxo bat egiten. Ni pentsak! Zergatik ez? Zergatik ez? Zer dizu ba, nik dena dakidalako. Eta bigarrena, niri irakurtzeak izugarrizko goze ematen didalako. Tripa sorriak! Lasai, Mirri, lasai. Begira, irakurketa saiotxo egiten badugu, gaur askaria bikoitza eukiko dut. Merienda bikoitza? Ik ere bai, Txiribiton, merienda bikoitza izango dut. Begira,
Zergatik ez dugu irakurtzen, adibidez, Txomintxoren abenturak. Txomintxoren abenturak? Gero, merienda bikoitza, esan du, Txomintxoren abentura, bai. Ea, gainera ni oso irakurre hona naiz, Ondo pasako dugun, Aizue, rapsoda, Rapsoda, nire. Ia, rapsoda, hasi irakurtzen. Ea, belarriak emesedez, belarriak prestatu denokola. Hori. Txomintxoren abenturak. Txomintxo, Euskal Herriko. Euskal Herriko herri batean bizi zen mutil txikitajo bat zen. Txikitajoaz gainera, itxusia. Eta arroputza. Txomintxok bi lagun zeuzkan. Lagun jatorrak, zintzoak, apalak, maitagarriak. Behin batean, Txomintxok bere lagunak liburu bat irakurtzen aurkitu zituen. Txomintxok hain arroputza zenez, dena basekiela uste zuen eta esan ziren. Zer zabiltzate hor denbora galtzen? Zertarako liburuak irakurri? Nik, hora saltzen den guztia, badakit. Jopelas, nolako elementua den Txomintxo hau, Arroputza, ez da, Mirri? Arroputza? Arroputza eta ergela gainera. Nola jakingo du dena? Hori bakarrik nik dakit. Tira, jarraizak irakurtzen. Bai, lagunek Txomintxori berak ere liburua irakurtzeko esan zioten. Txomintxok hasieran ezetz. Berarentzat denbora galtzea zela esan zien. Bera nahiago zuela baloiarekin jolasean ibili. Baina ondoren berak ere irakurtzen hastea erabaki zuen. Liburuaren izena oso polita iruditu zitzaion. Txomintxoren abenturak. Hau ez dut nik ulertzen, zuek ulertzen duzue? Baina nola izan daiteke, Txomintxo bera, Txomintxoren abenturak irakurtzen. Gutxi gora bera, Mirri, baina tira, berdin dio. Berdin dio? Polita, puñalare, gustatzen nahi zaite. Nik ez nuen uste, horrelako motil itxusi arraputz eta ergelak zeudenik, Ba, txiribitonek eta biok ezagutzen dugu honelako bat. Eta zue guztiok ere bai, ez da? Bai? Eta nola da posible txiribitonek eta txirrik eta zue denok ezagutzea eta nik ez ezagutzea? Nola da posible hori? Begira, Mirri, begira. Urrengo batean, Mirri, esango diat norden. Baina bitartean, Txomintxoren argazki erakutsiko diat. Txiribiton, utzidak meserez, Txomintxoren erretratua. Seguru, itxusi, kaskajo eta ipustikina dela. Begira, Mirri, hemen daukak Txomintxoren erretratua. Aizu, baina benetan monstruosua, Itxusia den, nuen uste horren itxusia izango zerik. Eta nolako ardi hilea daukan? Aizu. Baina, mutur hori, musugorri hori, ezagun haiten zaidan, Egingo nuke ezagutzen dudala, tipori. Ez duk ezaguna izango ba, Mirri? Ez duk ezaguna izango? Eu aiz eta, Mirri! Iaizi! Txomintxo arroputza! Baina nola izango nahi hori? Ba, hau, Mirri, ez da Txomintxoren erretratua baizik eta ispilu bat! Oh, Mirri, azkenean jaso duk merezitako lezioa. Eta badakik zergatik? Arroputza izelako, Mirri! Ezue. Barkatu, baina gauza txiki bat esan behar dizuet denoi, Bakizue zer den? Entzun ondo, jarri hilen bezala belarriak tenten denok, ondo entzuteko mesedez, bai? Oso gauza garrantzitsua da. Gora Txomintxo eta gora Mirri! Mirri, beti Mirri.
mutil jatorra da, baina badakizue, holako gauzak ditu. Gero arte! Izugarria gure mirri, Ba egia da, bera horrelakoa da, Eta gainera ez da munduan dagoen bihurri bakarra. Ez. Mundua bihurriz josita dago, eta eskerrak. Gainera esaten dute, gaztetxoak eta umeak, bihurriak direla, baino helduak, zuzenak eta zentzudunak direla. Eta hori ez da horrela. Eta guk azterketa bat egin nahi dugu. Jakin nahi dugu, herri honetako helduak nolakoak diren. Eta horretarako, jarraian datorren tartea, gurasodromoa. Gaur ere 11 proba gainditu ondoren, 3 superguraso tortzeko eta handira hiperguraso txartelaren bila. Beren haurtxoak alboan dituztela, datuzela ba, mendira. Juanito gidari dutela, hementxe dira, ongi etorri, aurrera. Hementxe ditugu, iepa, kaixo. Kaixo, bikote, zuek zaituztegu gaur lehendabiziko. Beno, nik zuen izenak eta gauza asko jakine ditute. Nortzu zarete zuek? Ni Jonas eta nire atzekoa nire ama da. Zure amak nola du izena? Jakine nuke, niko iseba. Josebe, Eta nongo tarrak zeate zuek? Arrasatekuak. Arrasatekuak. Okerrez banago kontu txiki batzuk esan ditu Leno Jonek, eta entzun ditzagun, bai? Lan eitzen dauen ikasle andereno itzen dau. Bueno, azarretzen da nien azarretu itzen da, eta itzen dau txulixo, gauzak, telebista ikusi, utakan etzin da egon, eta hori. Txikitan kantau. Timbili, bombolo, sendalo, akerra frantzian balego. Zeskerderaz abesten dau. Eta abesten dau, abesti asko, posti dagoenean urako pegisa jartzen dago. Jon, kontutxo asko jakin dugu, Jon, eta zertarako dira butakak zure etxean? Etzin dagoteko eta gauzak itxan. Gaizki ulertu lehen orduan, ez da salto egiteko ez dira. Bueno, eixer zaitezte, eskarrik asko. Badugu beste bikote bat hemen, eta nik hauen berri ere jakin nahi dut. Nortzu zarete zuek? Ni nire naiz eta atzekoa da nire aita. Eta zure aitak baldu izenik? Dauke Aitor. Aitor izena du. Eta nongoak zarete zuek? Arrasatekua. Arrasatekuak. Eta zuk kontu txikik eta hola esate aldituzu? Bai, eta entzun egingo ditugu gainera. Kaixo, nire naiz eta nire eta dauko izena Aitor eta dauko 52 urte. Nire eta egiten du lana Fagorren. Ez dakit oso seguru, baina uste dut egiten duela labadorak. Nire aitatzen guztetan jako ikustia telebistan futbola. Nire aita ikusten dagoenean futbola, bada oso reala eta sartzen dauzenean gola esaten dau bien. Nire eta egiten duenean farra egiten duela. Eta askotan joaten da mendira ibiltzera bere lagunekin bizikletan. Egia da, esan dut guztia. Dena ez guztiz. Futbolena da ez da guztiz. Zein da ba egia? Azkena, mendiku eta hori, baina futbolena gutxi. Ongi da. Eixer zaitezte, zuen lekuetan. Eta azkeneko bikotea dugu hemen. Eta zuen izenak ere jakin beharko ditugu, ez da? Ni Loreana eta atzean dagoena nire aita da. Eta izena badu, zure aitak? Mike. Mike!
Izen berezia, ez da? Nungoa da izen hori? Inglaterrakoa. Eta Inglaterran bizi da eta zu bisitatzera etortzen da egunero abioiez? Ez. Eta nola egiten duzu, zuegan joaten zara edo zer gertatzen da? Nun bizi da bera? Opor luzea dauzenean, ara joaten gara. Baina Arrasaten bizi zarete? Ez. Aretxabaletan. Aretxabaletan! Beno, kontutxo gehiago entzungo ditugu orain. Nire aitak zimen egiten du lan. Eta idatzi ordenagailuan ere bai, idatzi fotokopiak egin, irakurri, tolako gauzak. Inglesez esaten dit, hello, how are you? Tolako gauzak esaten dit. Igandetan egiten dugu, joan mentira, tabernetara afaltzeko taulako gauzak egiten dugu. Azarretzen danean nolako aurpegia jartzen du. Tabarra egiten du nien nolakoa. Sukaldari hona da. Tortillak, sopak, ensalada, horreko gauzak. Sukaldari hona da orduen aitatxo, Eta zer da prestatzen dizuen jakiri goxoena? Tortilla. Tortilla, ez da? Ba, eseri izan ere, orain, badakizu betiko legez, himnoa abestu behar dugu, eta zutitu aurrak, abesten lagundu behar didazu eta. Ia, jarri hemen, koska ego, bigarren koskara ego, eta niri lagundu behar didazu. Himnoa! Ingelesez txortxomen da Eliza, baina Mikel ez dugu harriko apaitza. Nozik etorri da gurasodromo, nozik etorri da gurasodromo. Aitorrari ongi entzun galdera, zorrotzeldu baikara, gaur Arrasatera. Nozik etorri da gurasodromo, nozik etorri da gurasodromo. Irakasle, trebea da Josebe, ongi erantzutera izango duo. Nozik etorri da gurasodromo, nozik etorri da gurasodromora. Galdera, gurasodromoaren hasiera aizue. Lehendabiziko galdera zuretzako, Maik. Vale. Jende askori beldurra ematen dio hegazkinez ibiltzea. Zuri? Batzutan. Baina zu ohituta zaude, ezta? Bai. Beno. Ea bada, nola zabiltzaten zuek hegazkinan? Eman dezagun hegazkinan zabiltzatela. Ja. Hau da hegazkin pila, hau. Beno, gu guztiak barrebusean gabiltza, herriz herri, baina pailazoak aurretik, hegazkin batean ibiltzen ziren batetik bestera. Nola zuen izena hegazkin honek? Tortillika, tortolika, ala tartalika. Erantzuna? Berriro esango dizut. Pailazuek bazuten hegazkin bat, beraikin ibiltzen zutena batetik bestera. 3 izen posible daude. Bata, tortillika, bestea, tortolika, ala tartalika. Tortolika. Tortolika? Bai, zuzena da! Piztu argitxoa, Lorea. Bueno, ze izan da? Suertez, asmatu induzu? Ez nekien, Bazenekien, noski. Bueno. Bigarren galdera. Hegazkinak eta busak aipatu ondoren, itsasontzi bat ekarri nahi dugu gogora. Titanic hain zuzen ere. Zein da film honetako protagonista? Brad Pitt, Leonardo da Vinci, ala Leonardo DiCaprio? Leonardo DiCaprio. Zuzena da, oso ondo! Guraso azkarra dauzkagun hemen, aizue. Itxasoan era guztietako animaliak daude. Badakizu hori ez da? Beno, horien artean desagartzeko arriskuan dauden baleak. Baleen artean inoiz izan den ezagunena seguruenik Moby Dick izango da. Zer koloretakoa zen? Balea urdina, balea txuria, ala balea txuri urdina? Urdina.
Ez, gehienak urdinak izaten dira, baina hau txuria, ze. Zuk baltzenekien, Jon. Bai. Noski. Beno, borduan bi argitxo ditugu pizturik, baina hau oraindik ez da bukatu, Erne. Moby Dick balerik ezagunenetako baldin bada, munduko balerik ezagunena, balerik ez, marinelik ezagunena, Popeye izan daiteke. Ezaguna eta indartsua. Zer jaten zuen indartzeko? Espinakak, edabe magikoa, ala Tolosako bagarrunak. Popeyek, bai. Espinakak, bai, zuzena. Piztu argitxoa, Lorea. Beno, Aitor, bai joa, bigarren galdera. Prest altzare. Eta zu oroitzen altzara Popeyeren lagun minaren izenaz. Sigrid, Olivia, ala Endibia. Olivia. Olivia da bai, zuzena. Aizue lagunok, zuek baldakizue txerriek nola egiten duten? Ja? Oi muturre jartzetxu edena, gaizu. Horrela da, txerriek kurrinka egiten dute, baina 3 txerrikumek etxe bana ere egin zuten. Batek lastozkoa, besteak egurrezkoa eta azkenak zerezkoa egin zuen. Titaniozkoa, txokolatezkoa, ala adreiluzkoa. Adreiluzkoa? Bai, zuzena da. Piztu argitxoa, Jon, piztu argitxoa. Lendabizikoa. Oixe, oso ondo. Jarrai dezagun ba. Txerri ez hitz egin dugu, eta marrazki bizidune eta hitz egiten jarraitu behar dugu. Badira marrazki oso ezagunak, 3 irukiez hitz egiten dutenak. 3 iruki ateratzen dira bertan, 3 neskato, irukiak. Nola dute izena? Batek Ane du izena, besteak Teresa, eta 3garrenak Maritxu, Elene, ala, Aiene. Ez dut eratu zer, Badira 3 iruki telebistan, aizpak dira 3ak. Eta 3 hauen izenak esango dizkitzut. 2 esango dizkitzut 3garrena asmatu behar duzu. Bata Ane da eta bestea Teresa. Baina 3garrenaren izena zein da? Maritxu, Elene, ala Aiene. Aiene. Nola? Aiene. Aiene, ez da, Aiene pena. Ez da hori, Elene da, Elene. Ez da ze pasatzen, lasai, badugu goendik aurrera ere erantzuteko aukerarik eta. Galderatxo bat ingo dio nik honi, zuk baltzeneki. Bai. Esaten du nik askotan aurrek gehiago dakitela. Jarrai dezagun. Eta zein da beraien inguruan azaltzen den beste pertsonaia? Sorgin aspertua, sorgin lotxatia, ala sorginen laratza. Sorgin aspertia. Sorgin aspertua, bai, zu badakizu bai, piztu 3garrena. Beno, hizkuntzei buruzko galdera batzuk egingo ditut ondoren. Egin kontu, Inglaterran zaudela, kaletik zoaz eta estropozu egiten duzu norbaitekin. Zer esan behar diozu? Sorry? Outside? Edo ala izurrai? Sorry? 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 Sorrixek. Sorrixek? Oso ondo esan duzu, sorry. Piztu argitxoa, Jon. Mike, zuk hori ongi zenekien ez da? Bai. Bai, hori ongi, bai, pentsatze dut. Bueno, ipuin batekin jarraituko du. Badago beste ipui bat, non txokolatezko etxe bat azaltzen den. 2 haurtxo inguratzen dira etxe zoragarri eta gozagarri hartara. Bata Hansel da, eta bestea Hansel, Heiditel, ala Gretel. Gretel, hauskera berezita guzti oso ondo. Zuek, baldakizu ingelesez nola esaten den eskarrik asko. Nola esaten da? Asko daki jende honek, Etzen galdera zaila dena den, baina baldakizu nola esaten den eskarrik asko portugesez. Aukera. Obrigado, graziao, ala eskerrikatzao. Obrigado. Zuzena oso ondo.
Beno, azkeneko galdera. Orain, isil-isilik, eta zuek baldakizue txan magoak nola mugitzen dituen besoak. Bai? Oso ondo, elbiak usatzen ari zaretela dirudi, baina oso ondo. Ba, besoak horrela mugitzen Euskal Herriko hitz magikoak botatzen ditu. Zeintzuk dira hitz magiko horiek? Martxila motxila, artxila murtxila, ala txapeldunak, txapeldunak. Ba, orgoitik esan ez entzuten, Osea, errepikatu... Berriz esango dizkitzut, 3 aukera daude. Martxila motxila, artxila murtxila, ala txapeldunak, txapeldunak. Lelena, martxila motxila. Martxila motxila, ez tala. Artxila murtxila zen. Beno, aize, ba, hau etxetziren galderak, eta orain errepasu egin behar dugu. Hene, gure Lorea eta Maikek ongi atera dute. Nerea eta Aitorrek bikain. Eta Jon eta Josebek nahikoa. Beraz, gaur jakina da nor den gure hipergurasoa. Denak dira supergurasoak. Baina hipergurasoa gaurkoan gure Aitor dugu. Zorionak. Zatozte denak baizeate supergurasoak. Etorri. Superguraso txartela, oroigarria eta kontaktua lehenik gure supergurasoentzat. Txalo bat, eraile. Eta hipergurasoarentzat txartela dugu, hiperguraso txartela, oroigarria, kompaktoa eta Urdaibaien asteburu bat pasatzeko aukera. Famili guztiarekin aizue. Hiperguraso! Ba, zorionak denak, hiperguraso zoragarriak direlako. Baina gu, sariak hartu eta bagoaz barrebusen aizue. Txirri mir eta txirbiton, gero arte. Odol, oskorri edo ausardia gorriz margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala zuri duta jantzazu bere ala laranjaz margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin luzaz begira egon zuri goriz martotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea belar, diosto edo umorea berdez margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak zeruko odei guztien lagunak urdinez margotuko dut Erromako zubia. More ubel morea, ostatarraren azken kolorea morez margotuko dut Erromako zubia. Kolore guztietako umorea eskaini digute gure lagunek, baina orain zuei jarriko zaizue kolore guztietako aurpegia. Izan ere, zozketaren txanda bai da orain. Bi bizikleta zozketatu behar ditugu hemen zaudeten guztien artean. Forumek eskaini dizkigun bi bizikleta. Beraz, atera zuen zenbakiak. Kaixo, Txirri. Zu beti bezala launtzen, Atera zuen zenbakiak zozketa egin behar dugu eta. Bi bizikleta. Kopelai. Beraz, Txirri, atera ditzagun zenbakiak. Beiratu gabe,
Ai, misterioa, ai. Ja. Zazpia! Zazpi! Beraz, zazpian bukatzen da? Zazpi. Zenbaki? Bueno, bi zenbakiak bukatuko dira zazpian. Zenbakia. Aztea dituen eguna. Amarrenekoak. Amarrenekoak. Oi, begiratu denok, Amarrenekoak, begiratu gabe, ea. Izan ere, ia. Zeroa. Zero pirulero. Beraz, bi zenbakiak 0 zazpian bukatuko dira. Eta orain, bi euneneko aterako ditugu, bi zenbaki izateko, bai? Beraz, bi aukera daude. Forum etxeak eskaini ditu, bizikleta hauek eramango bait dituzue. Ja, 0 zazpi bukatzen diren guztiak adi egon. Irua, beraz, zenbaki bada 307. Nork du 307 zenbakia? Neu. Etorri, eta bigarren zenbakia? Eta bigarren zazpia, hau ere, 0 zazpian bukatuko da zenbakia, baina hasiko da. Bata! 107 da beste zenbakia. Etorri 107 dauten, hautxoa, gaitatxo edo dena delako. Lote baten dionek, kareta jantzita argi. Torri, askar. Etorri, bai. Beno ba, ze zenbaki duzuzuk ikusi ondo, Trampek gabe. 107. Oso ondo. Tori, mirriaren bizikleta ala txiribitonena. Eta baina, jakin berko dugu banolako... Txiribitonena nahi du, ara. Nor dugun. Nola, nor zaitu guzu, ia? Ane, arrasatekoa ezazu? Bai. Bueno ba, ibili bizikletan asko eta gero kontatuko diguzu nola ibiltzen zaren, bai? Bueno ba, zorionak, Eta hemen dugu 307 xiar. Eta norena da, zenbaki hau? Zu nortzaitugu. Ur. Ur zarazu? Kompetentziaren txiribitonen aldekoa, begira, Txiribiton txiki zarazu, ezta? Bai. Bueno ba, ur bizikletan asko ibili eta gero kontatuko diguzuzuk ere, bai? Bueno ba, eskerrik asko. Precioso. Mirrik eta txiribitonek lagunduko zaituztete? Mi esker eta zoriona denei egokitu zaizun sari potxolo honengatik. Baizue guk gaurkoz, agur esatea besterik ez daukagu. Arrasaten izan gaituzue, eldudan asten ere arrasaten izango gara. Eta gero badakizu herri, Azkoiti, Iruña, hortik barrena zuen herrira ere joango garela. Orain, agur besterik ez, ondo izan! Hemen utzita gura diskideak, Hemen aurtxo eta gurasoak. Hemen barre algara eta irria, barre busa